Kaixo, txoriene, martitzanetan, txorienen, ez daukagu egun berezetik, baina gaur ez dakit biok antolatu garen edo, baina pintxopote eguna erabaki dugu izango dela, ze biseko ekarri ditugu, holan pintxuak, Pikoteorako zerbait. Sarrera moduan, pintxo moduan, balio dute. Eta nik ingoitxut, txistorrak arrautzekin da bestiakin, ez dakit erabakiko zein gota. Nik, holan ikusita ez da, kroketa batzuk ino, dituzu, ez nik ikusten dudan ondan. Bai, eta estixakin, kroketak. Ostra. Ingo? Venga, ba. Ingo. Kroketa batzuk, txistorra, estia eta idiazabal gazta ketuarekin. Epa. Baina postre moduan, gelatina xaflakin. Ez da postrea, baina truko honba da, kroketa fin-finak atatzeko. Ba, nik pintxo batiko. Egaluz eta urdai espikoa, ez ziten atatzen. Izterra, hola, ostra. Ba, egaluze eta urdai espiko pintxo bat, zakizu, hemen ingen nuen egaluzea enbotatu genduen, da horri irtera eman behar zaio, ba, horrekin pintxo askar eta gozo bat. Oso ondo, ba, ni hasiko naz deskribapenakin, ondo? Venga, bota. Lehenengo gelatina urotzetan hidratatuko dugu, tipula ondo erregosi karamelizatu arte, gero txistorra zabaldu, aragisa atara, ondo txikituta erregosi, gero gurina botakotzau, irina bertan kozinauko minutu pare baten, eta sumotelian esnia gutxinaka gehixuko, bexamela osatu arte. Tipula karamelizatua, estixa eta gelatina gehitxu, eta berriz osagai guztiak ondo bildu. Plater batera eraman, filmakin tapatu eta ordu pare baten pausatzen utziko, orea hotza egon arte. Gero bolatxuakin, irina arrautza eta panko ogi birrindutik pasa gero frijitzeko, eta azkenik izango da idiazabalketua birrindu eta kroketen gainen zerbitzatzea. Behin, grabau dugu, zer egiten dauen zigorrek, nik deskribapena itxoten bitartian, berak? Gormutuen dako. Baina hori ez da inoiz agertzen. Ja, hola, gauzatzeko beto desagertzen, Patrik. Gauzatzuk gorde behar ditugu guretzako. Intimitateerako. Guretzako, hori da. Oso ondo. Ondo pasatzen dut. Molestatzen baizu da ez dut ingo berri. Ez da molestatzen. Deskonzentratu apurtxo bat batzuta, baina lasai, Bizkina atera, gorriño gomune, bebezu. Bueno, hasiko gara tipula karamelizatzen, edo, tipula erregosten. Ze hori izango da, eramango dauen osagaietako bat, eta egia da, bitxia da nik probau ditut kroketa hauek, Eta egia da, bitxia dela, azkenean tipula karamelizatuak, azukria gehitzen dutza gure platea, eta estixak puntu gozo hori aukiko dau. Beraz, txistorrakin alderatuta holan, pikante txerri puntu hori gozoakin, ondo geratzen da benetan, oso gozoa. Patri, egin duen hemen, datilekin txistorra, hori, arzaken errezeta antzinago hori, orduen hor, probatu gendu, nik lagunei gaina izan diet berriro behin maio gehiagotan, eta orain arte danak gustatu zaila. Hasieran, pixkat jendeak eskua burura botatzen ditu, ez? Zaten, zer, txistorra, estia, zerbait gozoarekin, bai. Eta guk hemen ez dugu agian kultura horren besteko ohitura, baina joaten magara, hor Mediterraneo aldera, Katalonia sukaldaretzan asko erabiltzen den zerbait da. Txerrikiak eta gozoa hor estiarekin, eta gaina txerrikiak, itxaskiak eta estia hainbat eta hainbat kombinaziotan sartaian salteatuta egiten dituzte. Eta ni, hor Menorkan, onginen goibaiako sukalde jatetxe batean, eta, geratu nintzen, eta denak ziren kombinazio hori. Itxasoa txerria normalean, eta esteki moduan izaten zen, butifarra, beltza zein txuria, eta gero gozoa, eta estia izaten zen normalean, hor gozagarri moduan juten zena, eta hasieran, iruditu zitzaidan, ikusten nuen, ez da posible, eta kombinazio izugarri gozoa iruditu zitzaidan, oso ondo geratzen dana, orduan, lasai, frogatu, eta betikoa, frogatu. Esateko moduan, hau ez dago jaterik, ez da egongo. Hori argita garbi. Orduan, ez bazaizu esango, urrengorako esango duzu. Bai, adenek esango duten nahi dutena bi kontakatilu hauek, baina hau etxean ez dutiko. Bai, edo urdai espikoenak jarraituko ditxe, ze horre dien nire gustokoenak. Nik egisa esan, kroketak itxe itxut, danetarik. Osa, itxe itxut, lehengunean, bakaia bat sobrau jaten da, bakaia honak, aprobetxean hauen itxeko. Bitxu, lehengunean nauen batzuk berrizak ez ditxu denak probau, ze ointxen abildanak izosteko itxen da horan lagunak datu zenian, edo goze gauzenian horan afaltzeko, ataratze itxut. Eta inauen lehengunean bildotza laban, bildotza erdixain nauen. Eta, bi pertsonen artean, apurtxo bat sobrau zan. Apurtxo bat ez pentsa asko sobrau zanik. Erdixa? Laurden bat. Nahi esan, erditin moztuta eta eren bat, laurden bat. Ez erdixa. Erdia, bi, zer zan, atzekaldea aurrekaldea?
ontxe nasako batzen. Esan, erdia, claro, bildotze, erdia, hemendik? Erdia, goitik, Ona. osoa, baina goitik bera. Nik Orduan uste erdia, bai, bildotze erdia jantzen duten? Bai, ez, janez. Egin nagoen laban. Bai. Baina jan ez gauela dana jan. Bai, zema sobratu zaizu nahi dut esan, ostra, bildotze erdi bat. Sobrau zan, broma zan. Brometan nabien asko esan sobrau, baina zenbakiak egiten nabien, da zaten, ostra, erki, gatuko ziren honek, ero... Baina, bildotza zaten, batzuk afaltzeko eta, nik kuadrian bauzkat, inizan die, eta txokoan afaria da, hau, pisutzua da. Nik egia esan ez dago jakirik, holan gauean jan, eta gero, elo estiaten akusten, baina badago jente bat izaten duela, bildotza afaltzeko, ostra, pisutzua da. Ez nik baskaltzeko inauen, eta hori brometan zan, asko sobrau zan. Eta hori nahuena gero da, hola, naragisa atara, gabian tako batzuk egin ditxun, eta urrengo gunean, geixau zaurau jaten, geixau zauen, da esan aben, kroketa batzuk egin biot. Eta ez dakizalan atarako ziren, apurua saltzeiakin eta, baina esan, bueno, ataratzen badi ondo, hor dauz. Kroketetan dana gozu bat datzen da. Kroketak eskenean bada zerbait baita, soberakinak eta baliatzeko, ez? Pizza bat, ero arroz bat, ez? Azkenean bada, oskai ondoko zerbait sobera hartu, eta horrekin nahazteko, eta gainean jartzeko, eta kroketak badi da horretako. Normalean, erabiltzen diren, kroketak gehiena zer dira, hori, ez? Eltzekarian soberakinakin endako kroketak. Hor, oiaskoa ero hartu, mamurtuta, hor botatzen du, ez dakit, gaztarenak, ez dakit, sobera punta batzu dauzkagula, kroketetan bikain geratzen die. Eta hori, lasaina batean eros hartu aldugu, eta bexamelakin daulako, bexamelakin dana goxua eratzen da, eta kroketetan dana goxua eratzen da, Bai, zesan bihotzuta. Kontua da lehen, aipatu dizudan hemen, gelatina xaflana, batzuk esango dute, ez? Hemen izan ditu txorien, gelatina xaflakin. Hau azkenean, da, zue badakizue, bexamel bat, gero eta finagoa hain, gero eta irin gutxiago bota, gero jaten dugunean likidoago dago eta xamurragoa dira kroketa horiek. Zer gertatzen da, guk egiten badu bexamel bat oso irin gutxikin, oso likidoa geratuko da, jateko zoragarri izango da, baina kroketak egiteko oso zaila da. Hau da, bolak gero irinetik, arrotzatik eta ogi birrundetik pasatzeko, aldrebeskeri da, itxatziten da. Orduen trukoa zein da? Hartu, gelatina xafla batzu botatzen dizkigu, hidratatzen du, hor desegin iten dira, eta gure kroketen orea ostutzen danean, gelatinakin gogortu ingo da. Orduan lantzeko errazak izango dira, eta gero berotzen dugunean, gelatina hori desegin urtu egiten da, eta barrukoa geratuko kanpotik urruskari, ze egin diogu gure kanpoko babes geruza hori, irinakin arratzarekin eta ogi birrindoarekin, eta barrukoa likido geratzen da. Orduan dira, kroketa likido moduan esan dezagun saltzen dira. Ontxe, gogoratza ostazula, uretatuan jaderatu dira. Zonek 5 minutu, 10 minutu, bidea. Orduan, hori da truko bat irin gutxiago erabiltzeko. Zer berez, bestela, lantzeko errezan nahi baditu, bota, litroko 150 gramo irin, eta kusiko zuen zer errez lantzen dituzuen, baina gero jateko garaian ere pixitxoagoa dira, ez? Ez da, barruko bexamel hori ez da horren likidoa geratzen. Eta horretarako, gelatina xaflak oso interesgarria da zerbait. Ondo torten di, Ondo dauz. Nik begunen inauen txoixo batekin oran kroketako, bai? Nintzen konaturatu txoixo pikantia zala, eta karo, niretako arazori parik, baina lagunak etorri ziren, holan, jaten da, habitu, txoixoenak inot, atarakot, janbez. Hainbeste dako? Bai, zen pikante eta justo bikote horrei ez jakon pikantia gustaten. Kasualidadea da. Kasualidadea, danak gu jango, danak gu jangauen da. Ez da arazo larririk esan. Kontua da, pintxo kontuak karritxula gaur txorinen, eta hor, historiak ero esaten du, 19. mende inguruan asmatu omen zela, pintxo hau gaur Euskal Herrian ezagutzen duguna, hau lehen ohitura zegoen tabernetara juten zinenean, zerbait pikatzeko jateko ateratzen zala edariarekin, eskatzen zenuen edariarekin, eta normalean, hor, ogi gainean jartzen zen hori heltzeko txotzu bat erabiltzen zen, ez? Horti dator pintxo, ez? Zulatuta etortzen diren, jakia gero, ogi gainean mugitu ez daiten zen. Hori gaina, nik hori gero kontatu ziate, bainekien, pintxoak, txotxoiek erabiltzen ziren jakiteko zenbat pintxo jandituzun. Hau da, ikusten han, trago hartzen zauden bitartean gero barran ohitura zegoen, barra gainean jartzen zen dituen 3 pintxo janditut, 3, eta holan, zerbitzaria esan egon beharra di, ze jaten zauden.
lagun Katalunia, eta kasualidadea, baina bera katalana da, eta gauza dire moduan, katalana oso katalana da. Topikoak, ez? Baina, baina bera bota zidan. Jo, baina hemen trampaitia bada, zuk hartu. Lurrera bota. Bota, ero izkutatu egiten dituzu, eta bi pintxo jartzen dituzu, o bi txotx bakarrik jartzen dituzu horre erakusten, eta lau jaten dituzu. Ja, baina, ez dakit, baina hori segatik ingo duzu. Badau hortan bai, ezakitzu badauz Japonian eta sushi leku batzuk, nun platerak kontatzen dut zuten. Zuk hartu duzu olako... baita hori. Hola, eta platerak alduzu, komunera joan, txixa dukotzen platertia deken horutzi, eta... Ideia horre bai mundu zuai otutzen jako, baina... Pero, nik Gipuzkoako kirolden da famatu batean ikusi nuen, tipoa, atera zan, eta aurkuaz, zeuden, pi, eta gazte bat, eta zer da, parkatu, pasatuko zabe, bai, pi, pasatu zioten raketa, eta pi, poltsikoa. Badu zein zuen? Zelotza. Ez, kendu zien aldagelera sartu, 3-4 kamiseta hartu, kendu inzien txipak, eta txipak boltzikoan sartu zituen. Ostras. Orduan, hartu eta txipak boltzikoan zeuskala atera zan. Eta dendako esazite, bito. Ez dakit, ero salaketa jarri, ero etxera bialdo esaten. Hala, segi etxera, ze hortarako buruak espadizu eman, txipak gainean eraman zituen. Hori txia, Bai, niko angilenok, danok lertzen, gaina kontatzen ziot, ze pasaba, bakuzi indu nunek, auta, bai zera, ez da posible. Ez da kapaz izango, bai, guk ikusi ingen duen, gaina, zuzenean, eta esan, hori bai, nik esango zut, esperientziaz, jarrera kontua dela, zenik behitu, ez dut, bizitza santan be, txikle bat lapurtu. Eta nik, konfiantza dukaten ez, bakitan ez niena zela, batzutan igual, neskak batez, poltzuetan edo erropa baten, igual ez dutzu alarma dendatik ondo kendu, edo... batzutan joitzen dau, nahiz eta zuk, ez ebez ez eraman. Eta ni batzutan ataratzen naz, igual, sona bitxo ez da, baina ni, nik badakien niena zela, hola, atzera baitzen dut, eta holan jarraitzen dut. Eta nik ez dut, inoiz ez tosti esan, Eba, badazpada, zehose dara mazuta, nik pentsatu dut, eta eramango banauen... Hori, lapurtzen duzunean zerbait natural atara behar, esaten dut, bueno, nahi dut esan, nik ez dut. Nik kontako dut anekdota bat olan lapurtzeakin, ez lapurtzeakin, Nik onartzen dut, zagarra lapurtu izan ditu dela. Zagaztian, inon zagaztian sartu, eta zagarrak hartu ditut, jakin da inon zagaztia zala, eta hori ez da egin behar. Bueno, egin izan dut. Nik kontako dut anekdota bat, azamazen denda bat oso famatua Bilbon, eta nira itxa da, lotzati xa. Eta behin nira makin joan zan, erosketa bat eitxera. Eta han, atara, eta alarmiak sona osotak. Berak poltza, zaraman, eta alarmia. Baina igual zan bera, edo igual beste boz, era horako denda hundi bat. Eta holan, eta papatean, nire amai emon poltzia, eta bera, holan, Juan izan hortik eratu zen, baina nik ez dut ezagutzen. Baina hori, lotza ematen zotzalako. Eta behin, bakizu zein sostan. Baina hori holan ikusita, ja esango zenuke, hemen zerbait bada. Hori da. Hau izan da, eta bestie marroian. Hori da. Eta nik baina hori asko sospetxosu hau, da? Bai. Zuk imaginaunik, emezortzirten euskan, eta nagoen Bilbon ikasten. Daudan nire itxa bisitan etorri izan, da joan gien taberna batera. Eta esan taberna horrek eskatze duzula, ogitarteko bat, eta bi zerbeza da, eta emote dutzu horrek, pipipi, horrek... Abisatzeko katxarro bat, ero, bai. Eta gu maixan gauzen hor, Eta zuk amazortzi zenuz, holako katxarro bat zeuden, niko inoz autu ditut. Horrek aspaldi zauzen. Eta holan, punta baten da, pipipi, zona usan da, ni joan nintzen. Eta naben, bandeja batekin, eta bi ogitarteko, bi zerbeza edo ezakite freskagarri bat, eta bapatian, jauzi nintzen, dana jauzi izan lurrera, ni hori umetxo bat, 18 urte, altzau nintzen ni, nire itxa behiatzen, eblan, aita lagundu mundu osua, karo, niri begira, ez da gizait, txilloko, san taberna bat olan, jende gaziana, eta nire itxak, ikusuztan, da, erretzera urten zan, holan da, zen itxa da, lotzatixa, ez dozo imaginatzen, ze puntutaraino. Ez dakit nahi nondik atara nazen. Bai, amagandik. Baina nire itxa ez dozu imaginatzen, Osa, hain lotzatixa, hori ez zin zauen hauen. Ezaben jakin, nahi, ezer lotza, Ez ebez. ni izan ezer.
Bueno, hemen kroketekin jarraitzen dugu. Txistorra. Ja, ein ja, bere olixu atara da, baina alatabe gurina apurtxo bat. Apurtxo bat edo apurtxo asko. Vale. Gehitxuko zau. Arroz bat eta bexamel bat ikoz horrekin, ez? Hori da. Beraz, hementxe. Gurina. Vale. Bexamelak ez dauka sekreturik eta gisa da txorienen, bueno. Batzuk inditu. Batzuk. Baina, bueno, egia da, gaur, gelatina xeflanak egituko dio, eta egia da. Baina hori bai txorienen jo, ez? Bai, nik inda dukat, txorienen duela bi urte eta bere historia esan dau Gasteizetik dator, da, bueno, kontatu izan dugu, bai. Bai, beraz, gurina eta urtuta dauela, hementxe euskat, berez, 70 gramo irin. Baina hementxe apurtxo bat gehiago bai, haukat, bada espada, botateko. Azkenean, eskatzen dizuna berak. Karo, gantza, normalian gantza, kroketetan egiten da, bakarrik gurinaki, baina txistorrak bai, askatu dauen ez bere olixotxua. Bai. Bueno, igual, irin apurtxo bat, gehi bueno, baina, behar ez luke behar, ze azkenean zukor gehitzen duzun irina da, ez da bakarrik hemengo gantzaren dako, baizik eta hemengo esnean dako kalkulatzen da. Bai. Orduan, bueno, alata beha apurtxo bat gehiago. Eta, bueno, gero kontuetan izan da gelatina izango dugula ere, lasai. Bueno, hori esan da nik ekarri zizot, olan, bueno, azterketa, ostras, zuri galdetuko izan. Bai, bota. Pintxo famatuak. Hilda. Euskal Herrikoa. Hilda, bale, Donostikoa oso ondo. Txotxa, Hilda pelikularekin lotura daukala. Patata tortilla. Patata tortilla, venga, bai, hartzen dizut. Bilboko bat. Muselina. Urai espiko muselina. Famatu da hori. Bai. Bai, ez. Bilboko bat, pintxua. Kri-kri. Txangurro gratinatua. Kri-kri. Kilkerra. Oso ondo, hori, bueno, ez da, bere historia hitzein dugu, eta azkenean hori izan, patata eguzia, letxuga ostoa, eta ero kipula, eta hori, krunz jaten zan, da kilkerran hotza ataratzen zuen, hori izan, garai bateko, eta hori berreskuratzen ari dan pintxo bat, eta hori oso Bilbokoa egia da, jenta normalean Hilda esaten du, Hildaren historia egia esan polita dala, baina, bueno, kilkerrana ere polita da, eta, bueno, klasiko handi bat ere bada. Barren gorriak ero, txampiñoiak ere, plantxan ero, eta ainari izaten beti baitala, txotx batekin sartuta, hori da goi mailako sukaldaritza. Horrek bai. Horrek, kroketak, askotarikoak, hori etxe bakoitzak bereak izaten ditu, normalean momentuan egiten direnak. Ez dakit, holan, beste bat holan klasikoak, ez dakit, gaur egon, urdaiazpikoa, holako ogitarteko txiki bat hori pitxoen artean beti egoten da. Oie, beti aurkitzen ditugu. Txaka eta horre daude. Maionesa ero nik ingo dudana modukoak ero, azkenean izango da. Itxasua eta mendia izango du kasu honetan, baina da, hori, maionesa bat gehi txaka, egaluzea, ez da, otutzen zaigun olako zerbait olako ore bat ere, ogitartean, ero gainean mendiska egin da, beti egoten direnak. Bai. Eta kontua da, pintxo batek jatetxe bati eta errana bati buruz asko esaten dute, eta asko famatua dira pintxoegatik. Joten da jendea, horko pintxoa zoragarria dira, eta, zer esanik ez... Eta ez horko pintxoak, baizik eta leku horretako pintxo konkretu hori. Hau. Lehen, Bilbon hor aldezarrean badago bat, ara jendea txampiñoia jatera doala, barren gorri jatera doala, eta hilara egiten da. Eta holakoa badaude batzuk, non jendea juten den, hori jatera bakarrik, ez? Eta turismo, zuk inar baino beto, Patri, badakizu, ze turismo mugitzen den pintxoen inguruan, eta, Euskal Herria jendea bai batzen duela, ez? Pintxo hitza, te isakin idatzita gainera, bada gure ezaugarrietako bat, eta jendea kanpoan ezagutzen duen, zugitza, nunga zara, Euskalduna, pintxoak. Pintxoak, ja badakit ez dut esaten tapa, ez da gitzerda. Tapan historia polita da, hori antzak tapa da. Badakixe identifikatzen bat eta bestia. Bai. Itxoine, apurtxo bat, esnia atara biot emendik, karo, irinakin pasagara, emendik atu biot, esnia apurtxo bat. Eta, karo, eskenean, holan bexamela, engeiko kroketanako, baina gelatina sartu dugula da, bexamela fin usteko. Bai. Intentzio horrek. Hori esan da, pintxoekin otordu bat egitea badago. Bai, zautik ez. Eta, jende bat hartu, eta, hartzen dila trago bat hartzen pintxoa, eta 6-8 pintxokin, nik uste dut, sabela lasai, boltzikoak lasai, eta danak etxera, sista botatzeko, joateko pres gaude, normalian pintxoa egia da, eta hori bai, mesedez, pintxoa zer da?
esku batean edaria, bestean pintxoa. Aldala hori behar, hori txapelketetan asko esaten da, ez? Bi hiru mokadutan jan aldan zerbait, eta ez, bueno, batzu daude moduen hor, goi mailako sukaldaritza minean, ondo dagoela, ni gustatzen zait, baina... Baina hori pintxo kontzeptutik apurtxo bat urrundu gara. Bai, hori da, sukaldaritza ez da egit, goi mailako sukaldaritza minimalista. Horre biditzuzu bi esku, edaria. Hori da, baina hori da. Kupelian ustia, hau ez dakit behar duzu nahi eta nahi ez, ero barran egotea, ero maitxo batean egotea, ze bestela hori jateko aldrebesa da. Eta alde hortatik batzuk esatezu, gaur egon, ez, taberna hauek topera hoten dira. Ez da gotokerik. Ateratzeza, olako gatxarro batekin. Hemen, daukazu, olako xiringa txiki bat, non bota behar diozun gero gainean likidoa. Tragua, bestalde buruan hemen olan malabarrak egiten. Eta, ez dakit. Ni ordan beti, ni oso patata tortilla salea naiz. Patata tortilla gustatzea eta batzuk gainean ni dauzkat hori. Hemengo patata tortilla mundiala. Horra patata tortilla. Eta gozotegietan palmera, txokolatezkoa. Oiek ere, gure gida geneukan egin da horrena. Ni gozotegietan berdin izaten jat. Hemen txe, behitu, koiaratxo batekin estia, koiarakada bat, edo pi. Txikia, koiarakada txiki bat, ikutu bat emateko azkenean. Hori da, bai. Igon ginen legoaztean gasiko osoan eta inguruan, hemen dugu gasiko osoa. Zara, ikutu bat. Ikutu txotxikitxo bat. Gero, jarriko tzaue bai, gure tipula, hemen txe erregosten izan duguna. Hau aldugu dana bota edo, balako koiarakada bat, eta bestia gorde, holan ez dakit, tortilla bat, barren gorrixekin, egin biozula afaltzeko, hemen barren gorrixa bota, minutu baten salteatu, eta tortilla egin zuzenien. Eta hemen nahi izan ezkero katxarro bat zikin dugu sartai ondan asiatik ipula karamelizatu, gero txistorra bertan bota, eta dena batean eitea ere, aldugu, baina. Esan azkenean... Kontua da estia nahi eta nahi ez euskalduna izan behar. Hori bai, bada, esan bai, ez, badakizu, gaur egon, zenbaki oso popoloak dira. Turkia eta Txinatik etortzen ari da, gehiagoan kanpoko estia, hemen Euskal Herrian da sartzen dena, kanpoti dator. Euneko 51, euneko 51, astakari bat iruditzen zen dela, erdia baino gehiago, ez da estia. Hau da estia, gehigarriak, olako sirope ezberdinak, glukosa, bai. Orduan, gaur egon, Europar Batasuna ja dagoeneko derrigortu du jatorria zein den estiana jarrin behar dela, eta hor jatorrietan gero, hau, bentan triste iruditzen zait, esatea, hor euneko zenbat den estia jarri behar duela. Hau da. Ez da sekula ikusi hori. Bai, nik ikusita daukat, olako tenda behitu baina, dago tenda bat Durangon, non egunero iketzen duen, eta dira, supermerkatu bat, txinadar batzuk hartu dutela. Hor ikusi gendun poto bat, estiaren... Tankera, itxura zaukala. Itxura zaukala, potoa, hone direnako lan erlauntza bat, eta holako laukitxoekin. Txikian, gero jartzen zuen, ez dakiz zer, estiarena, estia handian ertzen baina gero txikian ez da izan, eta glukosa zeukan. Benetan? Glukosa zeukan. Orduan, karo, presioan, lehen bat behin niri, karo, presioa ikusten duzu eta esatu zu, begia gara jute zaizu eta. Baina estia bada gozoa, ja. Merkeagoa. Karo, glukosa eta eskuz, azukretik datoz jatorriko, berdin zait, sirop, pero olako danak askoz merkeagoa dira estia, baina ordan zuke ikusten mazu, olako esti poto bat, eta 2 eurotan, karo, nahi eta nahi ez, bizta horra jute zaizu. Eta jente asko eroringo da, ordan esango du, ostra, betxo, hemen, euskal estia, hemen, labelduna ero, 7 euro potoa, ero denelakoa, eta beste hau bitu, 2 euro. Baina zigor. Baina jentean... Zuk ikusten badozu, zuk baldin badakizu. Nik bai. Ega munduz, nik pentsatu dut, tuntuna bestela izan bera. Zuk baldin badakizu, estixak normalian, gazdixari, 7-8 behatzi, 12 euro. Behar dutena, bali. Daukan lanakin. Ze lana pila dauka. Ikusten badozu bat 2 eurotan, apurtxo bat, susmoa bebai. Patre, jendeari, ez zai, porta pilo bati horri, nahi dut... Ez, irakusteko, susmatzeko, zuk oliba. Bakizu ze presiotan dauen. Botilla bat ikusten gozu, 2 eurotan, esango zu. Susmagarria. Non izan zen.
oliba, duela hilabete batzuk, ez dakit nun izan zen, jatetxei da saltzen zieten garrafako olibarena, extra virgina zala, eta, bueno, atxilotu zituzten batzuk, ez dakit ze olio saltzen nahi ziela. Karo, presioa, baina batzuei, jatetxe ero saltzaile batzuei berdin zaio hori, orduan, zango dute, nik ero nire jatetxean sartuko dute mamiarekin, ero nire dendan saltuko, ero niretzako etxean, da ni berdin zai zer den, goxoa da, ez da. Agitolako. Bueno, goxua honek kroketak egongo die, bi aukera ematotut zuri, zuk aukeratuko zu. Zer nahi xa duzu, lan esatia, bueno, ontxe gatoz eta egeratarako, edo joatia oskaiura, hau sartzia eta ataratzia oindala 3 orduin jotena. Ez, hau ikusi dalako nola da bestean ez fidatzen. Ez, fidatu inbiko zera ze ontxe horietarako. Alperri da nik zer esaten dudan, berdin da, nik esaten dudan nahi esaten dudala, ni bezala nahi etxian, nahi dudan nahi ingo, bera nahi duen nahi ingo. Lauz elemeala bada euskazu, bakitzu zelan funtzionatzen dauen munduak. Ja, bai. Etxean saiatu ginen demokrazioa jartzen, baina ikusi genduen ezuela funtzionatzen, eta azkenean, hemen bezala diktadura badaukau, Patrik agintzen du. Bakitzu ze ez dutzaten jarri bestiei? Ez zauken falta gelatina. Ontsi ikusi dotanik, zi? Osea, bueno, gelatina botabiko zan, barruan, buelta batzuk eman, pultxo bat. Berua dagoenean, urtutzeko, eta hori izango zan. Alatabe, honek bauka, hau trinkoa da. Alatabe, bexamelak sartu dugunak, basaukan gorputza, gero bolak zaildasun barik itxeko, azkenean irina ikusi zuen, sartu dugula. Ikusten du, niri engainatzearen, gero zertatzen da. Claro, niri horre. Hola, karma. Ni laguman eukan, gortiniko gustatzen zitzaioa. Laguna zigoritureta zan? Ez. Ni probatzearen. Ez, benetan, Nik aukeran, deituna zugolan pixkat, erua banaiz, baina hauek, behin irinetik arraltzatik, birrinduti pasata, ero frigituta, irabaziten dute. Badukate... Ez da? Bai, benetan, Ontsi igual mosketa, hemen egingo dugu. Bai, hau prozesu honek ez dauka misterio nirik, ez? Eskuak, trukua niri gustatat eskuak bustitzia prozesu honetan, gero irinetan saltza ditxu dut banan, arrautzetan, bai gustatzen jatela eitxia, esan, bai, galderak. Bola salea zara, ero luzenga salea? Bola. Always bola. Ados, hori bakartzen. Gatoz. Bueno, hemen kroketak frigitzen, haukau espektakulua, hemen hausoan. Kontua da, jentea publiko moduan etortzen dara, eta etorri da aur batzuk, eta parkinetik ateratzen nire kotxe guztiei, da ditza eskatzen, mesez, bozina jotzeko, hemen txegabizgu. Zuzenekoaren kontuak, hemen, txorienek ere badauka pitu, dengunean bako zer oin eguraldi ona, ero beroa, txarra iten da benean, hau da gure basamortu txikia, hau da. Hotza egiten duenean da, gu hemen gaude mangamotzetan, eta kanpoan ateatzen gara pixat, eta tana jarri behar, eta hotza. Eta udan, bero egiten duenean baita, lehioak irekitzen ditugu, abire egokitua, eta hemen, bada gure, zagit, oasis txikia, hemen gaude, kanpoan gaude, azkenean kanpoan gaude, baina, eraberian goxo gaude, nahiz eta kanpoan egona da, tximistak erortzen, baina barruan, bi basuekekoak ero, ez dakite kanpoan euri ari duen ere ez. Ez. Guk hemen kristalian ikusten du hor nola jotzen duen, eta hemen gaude bitartean, hortik euria, hemendik olioa, nun jarriko. Hemen txibiltzen gara, bai. Gure oasi txikia, hau da, txoriene. Txorieneko mikroklima deitza dutzagu bai. Batzutan. Euskal Herria holako da, Donostien ez tekik seguraz daukagun, da agian zuenean oin euria didu, guk hemen eguzki izan aldugu, elurra. Kroketak prest. Hau nola jaten da, sardezka ero goiara? Gaztarekin. Gainean da, mate gazta, egia da. Gaina gazta birrindu behar zenean. Hau, erretiratuko dugu, gero ingo ditxugu beste kroketak. Minimalist, holan? Minimalist, venga. Pero agian txuria bota behar dizunez? Ez, minimalist. Venga, Jarriko itxugu bi, bat. Bako izan dako bi, bai? Tabernetan, behitxu, zuk ikustasunean olan frito bariatuak edo askotariko fritoak. Bai.
dakit, 12 eurotan edo, izango da platerkada handi bat, kroketa pila batekin. Ikuste dituzunean, kroketak txistorra dena gaza putxo batekin atakotzu 6 eurotan. 6 eurori? Hiru bakotzak. Mentxe gure txistorra kroketak, Idiazabal Gazta ketuarekin. A ver. Ostra, kila baduka, Txuserako, honei bai jarri gotzatela lehen gelatina, eta bitxu krematxu dauz. Epi. Txona txistorra. Eta kroketan, benetan, Benetan goxua, ba hori, dosener dejateko modukoak. Hau, pipa bezala. Azten za bat jan, beste bat, eta ales azarratzen den arte, jaten den jarretu. Ez da gelditzerik, Betu nik beste da janbio eta... Bai, ni prestatzen... beste pintxo bat, Ni inguso. klasiko handi bat. Egaluzea maionezarekin, eta urdai azpiko estalki batekin. Oso ondo. 6 euro, kring. Ba gure pintxo potearekin jarraituz, esan dagoa, beste pintxo klasiko handi bat, galuzea, maionezarekin, molako saltza larrosa antzeko bat ingo du, larrosa ez diot deituko, kolore hori izango du, baina ez da izango hori. Eta gero, itxasoa eta mendia ustartuko ditugun hontan, urdai azpiko geruza batekin estalita. Patri, lehen esan duzula, nola saltzen duzun arabera... mendia eta itxasoa apurtxo bat olan batera, ez? Bai, hori izango da. Eta nola ingo duen, oin kontatuko izuz. Arrotzak egozi, ondo txikitu, egaluzea mamurtu eta honi maionesa ketxupa eta tabaskoa gehituko diogu. Ogia frigitu eta horren gainean maionesa eta egaluze menditxoa jarri ondoren, urdai azpiko estalkiarekin estali eta zerbitzatu. Orduan, misterio gehiegi ez dauka, arrautzak egosteko 10 minutu egozitut, truko bat, txikitzeko. Nik horrek biditxuak eta ikusi ditut TikToken eta lan pote baten sartu eta... Bai, eta... A ber, hau ez da gitaterakoa. Ez dut ustaterakoa. Putz. Bai. Hau, egin da daukat, eta atera zitzaidan behin, Guazen ikustera, zuzenean, zera gertuko den. Ontxe, mostu? Mostu? Eta, a ber, atera, itzatzen zait. Baina, pixka askatu dala nabaritzen da. Bai, ia dena zuritu da. Putzaren jotzazulako. Zigorreko ontxe, puntu pikante bat jarrikotza bere errezetiai, eta hau tabasko saltzaken izango da. Hau da tabasko saltza. Zigorrek puntu pikante bat emangotza bere errestiai tabasko saltzakin, eta hau 1868an sortu zan, Ameriketako estatu batuetan hegoaldian, eta, basaben familia bat, tabasko herrikua, Mexikoko... herri bat, tabasko... Bai, tabasko herri da, eta orduan, faltan botatzen zabien, bertako piperbinak, puntu pikante hori, saltza hau berez, euren zenidiekin, lagunekin eta familiakin elkarbanatzeko sortu zauen, baina gero, ospea lortu zauen, eta gaur egun saltzen da 160 herrialde desberdinetan. Baina errezeta ez da bape aldatu. Eta hau ere, aukoladarien abezala sekretu izango da, ez errezeta sekretu bat. Gaur egun osagaiak eta jartze ituzte, Bai, osagaiak, bai, neurria, denborak eta horiak ez? Esango zut, ospina da lehenengo osagaia, hau da gehien daukana. 19 pipermin gorria eta gatza. Beraz, 3 osagai. Besterik ez dauka? Ospina, pipermina eta gatza. Hemen txenik, egia da pikanteen artean ez dala pikanteena. Badau saltza minak, min gehiago itxen da bienak, baina, bada holan leunen artean. Eta lehenko gunean, kameratik kanpo, komentan notzan Zigorri, ikusi nahuela, zeran, Euskal Herrixan, nik Euskal Herrixan ezagutza ditutolan saltza pikantiak eta... enpresa txikixenak. Eta lehenko gunean ikusenan gauza, berez izan ikusten telebiztara ekarrikotena, diela pipermin batzuk, hau da, Ibarrako piparrak betikoak ezagutza ditutunak. Bai, eta txokolatea ere zen duen zen hasi dira. Karamelizatua dira, gero gainetik txokolatia jartzen jake, eta, gatza, ainanako gatza. Beraz, hori, bitxia izango danez, txorinera ekarriko ditut. Kar, ba espada horren aprobatu zu. Esperimentua. Nik, hori, baina zu probatu. Ni zure gustuak ezagutzen ditut, eta
fidatzen naiz. Eta zuri iruditzen bazaizu ez dagoela, ez zenukela berriro erosiko, ez ekarri. Bueno, gazi gozoa, Bueno, venga, bai, ekarri. Probatu dena probatu behar da. Baina egia da batzuk esaten du. Nik, beti aipatu nuen eguna txokolatea torrez nuekin. A ber, norbaite probatu du hori. Hor, inbertsio bat egin du, dirua jarri du. Bai. Eta gozoa iruditu behar izan zaio, hau merkatoratu duenerako. Eta esaten zu, nik hori txokolatea torrez nuekin probatu nuen, bai, bueno, egia da, jote esaten dara ikusten duzu, hola, zer izango da, berriro ez dut erosiko. Bueno, gauza batzuk itxen dituzte hain bitxiak, ez dala, eurak ez daue bilatzen bigarren aldiz saltzia, baizik eta kuriosidadiagatik, behin saltzia. Orduan, bueno, txantxa moduan edo kuriosidade moduan erosten dozu opari bezala, eta gero ja ez zara kontsumitzaile, ez dozu errepikatzen. Bai, eta norbaiti, a ber, onartzen dut, norbaiti gustatuko zaiola, gurekin bat, etorri zena, joneri, bueno, ez da txarra, ja, esaten duzuen, ez da txarra, bueno, ja gauza asko esaten ari zan horrekin. Batetik amarrera, 6 bat. Hori da, bueno, 6 bat, ni bat amaten. Oso goze zauzenian, igual jangosuna, baina bestela ez. Bueno, hemen, arrautza egosita txikituta, eskuekin mamurtu dut egaluzea, maionesa, botako dio, saltza larrosa bat ingo baden nuke, hemen lareña sukua bota beharko genuke, ketxupa, eta patxara puntxo bat botatzeko, ez? Tanta bat ondo etortzen zaio, batzuk ez negain, koiaraka pixkat hor lehuntzeko botatzen diote, hor, bueno, hainbat eta hainbat errezeta daude, baina denek eramaten dutena, bueno, batek izan da, tabaskoa, ero olako puntu min bat. Patri ezautu da. Gustatzen zaio. Pikante salean, azbeitu zerako aurpegisa jartzen zuzendariak, Baina, berak, badaki, olakoetan berak ez dut astatzen. Berak kroketa jango itxu eta jazta. Eta listo. Bueno, hau ondo nazi, zua martxan jarriko dut, eta ingo duna da, ogia aukera daukagu txigortzeko txigorgailuan, ero bestela zeatik ez, labian ere, ero sartai batean, orduan. Hartu, edo zein ogi, xerratan moztu, eta hemen ere oliotan. Hau, ogia da, esaten dana, bat duela 3 egunekoa. Eta bota ez dugunez botako, bueno, sartaitik pasatu, gaina frigituta egin bat dut. Ondo frigituta olioarekin, ni gustatzen zaien moduan, kurruskari geratu da ella, koipetzu. Bai. Eta gaur, txistorra kroketak jaten hasi bagara, Patri. Gaur ez da zaintzeko eguna. Gaur ez da zaintzeko eguna, ez da gozia sentitzeko eguna be, baina gozien artean be bai, badauz bi goze mota. Gozia danok ezagutzen duguna, hau da jateko gogua, ez? Aputxo bat tripak sarata egiten dauenean, aputxo bat deitzen dutzunean, jatera. Eta beste bat, bueno, intxe zentzilariak deskubritu daue, edo izena emondotziek goze mota batik goze eskutua deitzen dana. Eta goze eskutua ez dau, kantitateakin erlazionatuta, baizik eta kalidadiakin. Hau da, zuk ez daukatzu sensazioa goze zarela, baina zure gorputzak barrutik bai. Ze, bueno, ondorio estatu daue, pertsona desente dauzela txartu elikatzen dienak, hau da, nutrizionalki ez dienak heltzen, bueno, elikadura orekatu bat eramatera, eta orduan, sensazio hori auki ez, gozia da. Eta ez da gozia jateko gogua, baizik eta gorputzak bie ditula nutrientiak eta bitula gauzak ez dutzazula zuke moten. Orduan da beste goze mota bat. Behar bat da gehiago, ez? Gozeari beharra da, ez? Hori da. Hale, goze nola ditu diozu? Goze eskutua. Eskutua ere badaukagu. Bai. Hori ere. Bueno, guk agerian dana, Eskutua guk gutxi. Gutxi. Ni gezurrik ez da, gozearekin zenbat aldiz jaten du gaur egun, esan, goze naiz. Ni guztu, ez, beti... Bueno... Bai, nire goze gutxitan. Jate dut, bueno, arratzaldeko 7 tardia daia, 8 afaltzeko ordua da, baina 2 ordu terdi lehenago, zerbait jaten ibili naiz. Seme alabaik endu didan ogitarteko zatitxo bat, ero... Gozea. Pikoteatzen ibitzen zarelako, baina mendira soiaz. Eta mendira igotzen zara, gozaldu. Mendira igo, igual, ez tozu amaiketakorik eraman, beratzuetan azten zara igoten, da, ordu bixetan ez dakotzula gozie. Baina eraman inbardi. Baukotzu gozie. Hombre, noski, baina eraman inbardalako zerbait. Beti mendira zerbait jalman da. Manta termikoa, zerbait jateko. Manta termikoa? Alez, asatuko dio zer da manta termikoa. Baki zedan, baina...
pues, manta bat. Nolakoa? Termikoa. Aha, da nolakoa da, zenbat okupatzen du? Olako motxila, ez? Baina. Ez dakizu holan, istripu bat egoten denean, aluminio papera bezalako zerbaitekin Berotu estalita. itxedotzuna. Ez dizu astutzen usten. Da, azkenean, pentsatu, horrelako gauza bat, Bai? horrelako loiera, 10 gramo pisatuko ditu. Orduan, ez dizu ezer molestatzen. Nahi esan, benetan, mendian eramatea, ez da broma, hau, ibiltzeko ordu batzu mendira jondar bagara, eta segun nun gauden, zerbait gertatu eskero, Baina arrasatetik udalaitzera eta igo da jeisteko igotzen azela goiz baten, horra manta elektrikoa, manta termikoa eramango? Horra, agian ez. Baina, Patri, eramaten mazu, udalaiz jeisten ari zara. Bihurritu egiten zara. Egure aldi txarra, bustita zaude, ostuta, hor, zure bila helikotero iristen danen arte, agian ordutxoa pasa alda. Ena hori harrapatuko, ni eurixa danean sofan egoten az mantitakin hor Netflix ikusten, ETV bat ikusten. Bueno, a ver, nahi dut esan, txango lako bat egiteko etxe inguruan agian, ez? Baina, bueno, Pirineotan, hemen bertan baita 3 orduko txango bat inbar badugu, ez du ezer okupatzen, hemen holako poltsazio txiki batean eramatea badago, eta esatizut, hotza egiten dagoenean, babesten zaitu, eta berotik ere bai, hau da, nik gertatu zait, erabili behar izan dudan bakarra, izan da, gore holako bero kolpe batek eman zidan, eta eguzkiaren gatik ere babestu egiten zaitu. Orduan, bueno, badakitzun nun ez dan bier babesa, eurixa, ez da inoiz itxen, edo hotza, taberna barruan. Eta taberna barruan, pintxo honek atuzeke, kroketa honak, eta holako pintxo goxuak. Eta txorienen bebai, ezta? Eta, bueno, gero iruleiko ardon bat ateratzen badizute, zer esanik ez, zoragarri. Bueno, ogia, frigitzen, listo daukau, eta, bueno, honek ez daukaulan misterio askoz gehiago, Bitu. Bai. Ingo duna da, hartu, horrelako menditxoa jarriko diogu. Beldur gabe. Platertxoa tratatzen bai oso, Patri, mesez? Noski. Txikixa? Bai, patatarako du bakarrik. Hori bera, bai. Loxe, aurkezpenerako. Hor, txak. Honi... Sardezkan honu zionik. Esaten honik, sardezkan honu zionik. Bueno, hau, kanpora. Bueno, behin kolori ez du hartzen, ez da izan. Horrek bai. Hau, listo. Hau, iskina batean, eta esan dako. Orain, jarriko diogu Iberiar urdaiazpiko estalki eme bat. Poliki. Eta ero, gainerren nahi izan ezkero, hartu eta holan, zuarekin ero gainerretzen badugu, beste ikutu bat ematen. Horia, bi puntu zero. Nien aizalea ba. Urdaiazpiko erreta ateratzen, ene aizalea, Bueno, hemen izango zenukete, gure gaurko bigarren eskaintza, sotila, erreza, egaluze eta urdaiazpiko pintxoa. Eta hau zein, berdi bana orduan? Erdi bana. Pintxoak berez, teoria da mokadutxokuak izan biko ziela. Bai. Baina honek lau mokadutxo edo eskatzen ditu, Bueno, baina, a ber, hau, Patreo, pintxo txiki bat izango zan. Nahi hone. Gaur jendia daukau bizitan da, zikin. Bago, falta zaigun? Zer? Hemen, kopa. Bakitu zer falta jakun? Gila! Bai. Ez dut antzematen pikante puntua. A ber? Ni lagun baterik esaten den moduan, dale que libras. Zeus! Gure beixek ormagoran. Bueno, lagunok. Benetan, plazerra da beti bezala horri izatea, eskerrik asko. Bai. Patrika, agian agoa irikitzen modu zua botako du. Agur. Agur lagunok.